Egun on denoi. Esan bezala, ekingo diogu orain hiztun elkartea, hizkuntzaren inguruko diskurtsoa berrikusten zenbait begirada izenburu hori duen mahai inguru honi. Hizkuntzaz, hiztun komunitateaz, ditugun bizipenez, pertzepzioaz, alegia. Baliatzen dugun diskurtsoaz hausnartzeko gonbidapena izan nahi dugu gaur hemen egingo dugunak. Diskurtsoak gure begirada, gure betaurrekoak direlako, eta begirada horrek gure jarduera orientatu eta baldintzatzen duelakoan. Asko hitz egin da azken hilabeteotan euskarari buruzko diskurtsoaz eta hori berritu beharraz. Joan zen urteko eskola hiztunbilan ere horretaz aritu ziren Jon Sarasua eta Iñaki Martínez de Luna. Martínez de Lunak framing edo marko berri baten beharra azpimarratu zuen. Bada erronka horri erantzun nahi dio, edo nahi diote gaurko eta biharko mahai inguruek. Hiztun elkartea, hizkuntza eta hiztuna irudikatzeko eta ulertzeko begirada zarituko gara. Begirada hori aberasteko balio dezaketen hainbat ideia eta proposamen azalduko dizkigute gaur hemen nire alboetan ditudan izlariek. Gaur hiztun elkartea eta hizkuntzari buruzko diskurtsoa izango dugu mintzagai. Honako aztergai hauei heltzea proposatu diegu partaidei. Hiztun elkartea, euskararen egoera, bizi berritzeko alegina, ikusteko, ulertzeko diskurtsoa, diskurtso hori sozializatzeko eta konpartitzeko modua, eta egungo eskola egoerara egokitutako diskurtsorako osagaiak. Saioak bi atal nagusi izango ditu. Lehenengoan, 10 minutuz bakoitzak gaur onerako prestatu duen proposamenaren zertzelada nagusiak emango dizkigu. Atsedenaldiaren ondoren berriz, solasaldiari ekingo diogu. Zuek ere, lehen aipatu bezala, galderak egiteko aukera izango duzue, azken ordu erdian edo, zuek egindako galderak ekarriko ditugu mahaira. Saioan bururatzen zaizkizuena beraz, banatu dizkizuen horritxuan edo idatzi, eta horiek jasotzen ibiliko diren lagunei ematea besterik ez dezu egin behar. Animatu beraz. Sarrerako hobek esan da, mahaian ditudan adituak eta arituak aurkeztuko dizkizuet, eta pixkat ordenean egite aldera, hemen nire ezkerretik hasita, Xavier Paia dugu lehenengoa, UPPA, Papeko Unibertsitateko Euskal Ikasten saileko irakaslea da, hainbat komunikazio arlotan lan egiten du, itzulpengintza, interpretazioa, gidoilaritza eta bertsolaritza. Azken honengatik izango da noski zuentzako ezagunen. Xabiren ondoan dagoena Iñaki Marko da, Euskal Herriko Unibertsitateko Filosofia eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean, Pedagogia eta Gizarte Hezkuntzako irakaslea, berrikuntza dekanorde da uneotan, eralan proiektuaren zuzendari izan zen, eta Ulibarri programaren baitan kalitate sistema ezartzerakoan aholkulari lanetan ere aritu zen. Nire ondoan, Jon Emiren Hernandez dut, bera antropologa da, Filosofia eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean Gizarte Antropologiako irakaslea da, hizkuntzaren inguruan ibilbide luzea egina du, bereziki euskara eta gazten arteko lotura ikertu du. Gero Belen Uranga izango genuke, horretan, filologoa da bera, soziolinguistika klusterreko hizkuntza teknikaria, hizkuntza aniztasunean ikerlaria UNESCO etxean, Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrako batzordekide eta ikerlari ere bada. Eta, jarraitu dugun urrenkeran azkena Iñaki Biain, bera pedagogoa da, eskola orientatzaile lanean hasi zen, dozena bat urte eman zituen Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuan euskara teknikari gisa, azken urteotan hizkuntza normalkuntzarako aholkulari da Irungo berritzegunean. Bueno, talde hause daukagu, ez da nola nahikoa, eta gehiegi luzatu gabe, lehenengo hitzaldirako hasira, esmateko esango diogu Xabi Paiari, beraz, Xabi nahi duzunean. Kaixo guztioi, ondo entzuten zait, bai? Oso ondo. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak ematen dizkiet antolatzaileei, nirekin akordatzearen, 29 urte ditut gaur, etzi 30, oraindik gazte sentitzen naiz, gogoan daukat eskolan eta ikastolan bizi izan nuen garaia, hor ikusi dut Mari Joseetan Galder, nik San Nikolasen da Anderdeunan ikasi nuen, eta akaso aldez aurretik hori esaten dut, gaur erreklamazio horriarekin natorrelako. Hain zuzen ere, nire aldarria da nire helburua gaur oso xumea izango da, kontzeptualki, diskurtso berri baterako zenbait pauta edo proposamen egin nahi ditut,
eta emozionalki astindu nahi zaituztet. Bai, iruditzen zait hemendik ni pozik aterako naiz, zuek ateratzen baldin mazarete pentsatuz, lan pila bat dagoela oraindik egiteko. Hori pentsatzen bazenuten jadanik, zorionak, gaur pixka bat gehiago astinduko zaituztet, baina euskarak behar zaituzte, eta gainera nik neuk eskola egiten dut nire euskalduntzearen erantzule nagusi. Jakingo duzuenez, gure etxean ez baita euskara egiten, ni euskaldun berria naiz, eta hala esatea gustatzen zait gainera, eta norbaitek arazo horik baldin badu horrekin berehala azalduko dut zergaitik. Beraz, diskurtsoari dagokionez, nik diskurtso gisa ulertzen dut, helburu jakin bat lortzeko erabiltzen den argudio testua, eta beraz argudio horiekin ibiliko naiz, eta merkatuaren ikuspegitik diskurtsoa da produktua saltzeko erabili den marketinga. Alde horretatik, nik bakarrik aipatuko ditut gaur euskararen alde egiten duten diskurtsoak, bai? Zait iruditzen adibidez euskararen diskurtso uskurtuak mesede handirek egiten digunik, eta zuzenean aipatu ere ez dut egingo, ez zaidalako iruditzen guk landu edo jorratu beharko genukenik. Beraz, merkatuari segika, zer saldu digute, izango da nik 10 minutu hauetan jorratu nahi dudan gaia. Niri, Xabi Paiari, 1982ko urriaren 24an Algortan jaiozen ume euskaldun berri bati zer saldu zaio azkenengo 30 urtetan. Produktua, euskara, bai, baina zeinena, eta ze euskara, nik neuk oraindik ere ez dakit. Horregatik, hainbat molde hitz egiten ditut. Bezeroa ni, ondo gogoan hartu, Algortako familia ardaldun bateko euskaldun berria. Euskaldun berria esaten dut, eta berez niri etzaizkit banak eta hitleria arrauek gustatzen, baina nik ez dut euskara etxean jaso, eta nien haute bertsolarien garunaren ikerketan sartu, euskaldun zaharra ez izatearren. Beraz, eskubide osoa dut esateko euskaldun berria naizela. Diskurtsoa, ze diskurtso entzun ditut nik orain arte euskaldun izateko, nola ze saldu zidaten niri. Ni jaio eta lehenengo diskurtsoa ezagutu nuena izan zen euskaldun izateko ez dela euskara jakin behar. 1980ko hamarkadan kokatu. Herritar batzuek jakin beharra daukate, baina beste batzuek ez. Hain zuzen ere nik euskara ikasi behar nuen, baina gure amak ez. Hala zen. Eta orduan, 1980ko hamarkadan euskararen aldeko diskurtsoak kontzientzia euskalduna lehenesten zuen hizkuntzaren erabileraren aurretik, nire ustez. Ama euskaltegian hasi zen duela 3 aste, eskabiltza gaizki. Bigarren diskurtsoa, bigarren leloa, euskara altxor preziatua zela esan ziguten, Europako hizkuntza zaharrenetako bat, oso ondo. Argudio horrek ezagutza indartuko du, eta hizkuntzaren patrimonializazioa ere hau da, museoak sortzeko, Le Musée Basque eta alakoak sortzeko zoragarria da. Baita kontzientzia indartzeko ere akaso, baino ez erabilera. Nire ustez erabilerarako ez da egokia. Gauza zaharrak museotan egoten dira eta ezin dira ukitu. Argudio hori arkeologo eta hizkuntzalarien interesekoa izango da, baino, eta hori gertatu zait akaso, ni azken urteetan Ingalaterran eta orain Baionan eta Pauen euskara irakasle naiz, eta euskarara hurbiltzen dira normalean hizkuntzalaritzan edo eta nolabaiteko hizkuntzaren misterioan aparteko interesa dutenak. Hirugarren diskurtsoa, hizkuntza bat ez da galtzen ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek ez darabiltelako baizik. Akuilu polita euskara etxean ikasi duenarentzat, baina ez du batere ikuspegi integratzailerik hiztun berriontzat. Aldiz, hizkuntza hori erabiltzen dutenei aurreko argudioko altxor preziatua galtzeko igual bai, erantzukizuna egozten die gainera. Eta uste dut esaldi hori erabili ez ote den gaztelaniaren erabilera kriminalizatzeko. Uste dut esaldi hori askotan eta kriminalizatu hitza gaur uste dut behin baino gehiagotan erabiliko dudala, euskara ikastea eta euskaraz egitea beti uste dut askotan niri behintzat eskolan suertatu zait gaztelaen ez erabiltzeko argudio gisa, eta gaztelania nolabait batzutan kriminalizatuta sentitu dut, baina niri amak eman didan hizkuntza da. Eta niri lehen herrietak eta lehen maitasuna gaztelaniaz adierazi zizkidaten, eta gaztelania ni ere banaiz. Guk euskaraz, zuk zergatik ez. Askoren errealitateari begira formulazio zuzena, nire kasuan, izango litzateke nik euskaraz, zuek zergatik ez. Hau da, balio talde gile gisa identifikatzen da euskara, baina zein talde da hori.
Bai? Etengabe marketing estrategia horiek dira Euskal Herria osoan erabili direnak, baina gero bakoitzak bere lekura ekartzen du, konplexutasunaren teoria aplikatzen dugu, eta sekulako festak agertzen dira. Bai? Euskara, nik 14 urterekin erabilen euskaraz, euskara ark ataundarren hiztun komunitate bereko egiten ninduen. Ez dut uste edo nik behintzat bere garaian enuen ala sentitu. Bestalde ezin ikasnezake euskara inongo taldetan sartu gabe, hori ere eztabaidarako interesgarria iruditzen zait, garai hartan ala sentitu nuen. If I speak English, am I English? Edo are argigarriagoa dena, si je parle français, ça me fait français. Ez dut uste. Bosgarrena, euskarak aizkora izan behar du esan zuen Koldo Mitxelenak. Zergatik aizkora? Eta ez motozerra. Edo guraizeak. Hemen kritika egingo diot euskaldun izateko ezinbestekoa da lehen sektoreko ekonomiaren ezagutza ona izateari. Hain ruralak izan behar dugu. Zergatik diskurso horrek unamun hori arrazoi pixka bat ematen dio beti. Bai? Baserria versus kalea, hizkuntza rurala da ezinbestean gurea. Nik ez daukat baserririk oraindik. Amonak esan zidan egunen batean eukiezkero Paiamendi izena jartzeko. Baina oraingoz ez daukat. Euskerarik onena zeurea. Eta nik ez badut euskerarik? Nik ez daukat euskalkirik? Guk etxean ez daukagu. Ze baliabide eskaintzen ditu gaur egun gizarteak eta eskolak, zuek, ez da seinalatu behar, seinalatzen ari naiz. Euskalkiak ikasteko. Euskerarik txarrena egiten ez dena. Baina, guadoz. Euskararen kalitatean neurtzeko parametroetarako lehen hurbilketa bat bada, baina euskararik txarrena edo azken txarrena orduan jaona da. Euskara erabiltzea eta ez egoki komunikatzea alda bilatzen duguna. Geuk argi utzi genion geure amari hori adibidez etzela bidea. Gure ama saiatzen zak gurekin euskaraz. Ez da bidan azten ginenean esaten zuen, amaitu du! Eta guk esaten genion, ama, amaitu da. Pixka batez mutxo. Ba ez? Duela 5 urte oraindik euskaraz pixka bat egiteko, pixka bat ikasteko baino ez genuen eskatzen. Klaro, hain da zaila gure hizkuntza, joer. Bale, gure hitzek ez dute generorik. Edo gure toki adjektiboak egiteko tar edo har bakarrik jarri behar da. Edo ez daukagu gaztelaniak bezala 876 aditz forma irregular, baina gure hizkuntza zaila da. Eta gainera guri gustatu egiten zaigu hori. Larramendik deitu zion el imposible vencido. Fama ederra jarri zigun mundu osoan. Inglaterraraino joan naiteke eta dakien jendeak bakarrik daki Euskal Herriari buruz. Eta Arzak, Xabi Alonso eta gure hizkuntza zaila dela. Ez diogu mesedia handirik egin. Ulertuko duzuenez, Euskara aire eta gisakoiek aipatu ere ez ditut egingo. Hori ez da ezer, ez da diskursorik. Euskaraz bizi eta gozatu euskaraz. Euskararen erabilera sentimenduekin, bizitzarekin da motibezeriakin lotzen dituzte lelo horiek. Ez dago gaizki, baina euskaraz bizitzera eta gozatzera iristen denak benetan, normalean bizimodu eta gozamen horiei gustura eusten die. Arazoa da horraino iristea. Arazoa da inor gutxi heltzen dela euskaraz bizitzera edo euskaraz gozatzera. Euskaraz bizitzeko ofizialtasun praktikoa behar dugu realitatean. Bitartean hizkuntza gehien dakiena, beti izango baita zein hizkuntza erabili gutxien erabakitzen duena. Si yo solo sé castellano, ¿en qué idioma me vais a hablar? Si yo solo sé castellano, ¿en qué idioma me vais a hablar? Me responderéis que en castellano, porque yo no sé euskera. Pero mi ignorancia no es el condicionante que posibilita la comunicación, es vuestro conocimiento extra el que nos permite entendernos. Hau da, elebakarrak ulertu behar luke, mesede bat egiten diola elebidunak, eta nik esaten dizuet, hau 1000 aldiz galdetu dut, umeen aurrean eskolatan, hitzaldi pila bat eman ditut eta beti egin dizuetan galdera bera egin, eta umeek beti esan didatezuk ez dakizulako euskaraz. Bale, baina ez dezagun horrela sentitu. Sentitu dezagun, nik mesede bat egingo dizudalako zuri. Eta amaitzeko, euskara zuzena, jatorra eta egokia izan daiteke. Euskararen kalitatearen txostena, diskurtsoaren baitan kokatzen dudana. Badakizu zer den euskara zuzena, zer den euskara jatorra edo genuinoa, eta euskara egokia. Zuzena, gure hizkuntza zaila dela izateko fama hor landu dugu bereziki, eta gainera arauetan eta obespenetan nik ez dakit sendotasun handirik daukagun. Etengabe gabiltza, eta nola esaten da, eta nola esan behar da, eta gure etxean nola esaten da, eta elujarrek zer dio, eta zer dio euskaltzaindiak, eta
Ez daukagu bateratuta hori. Jatorra, Euskara Etxean jasotzen ez dutenen neurri baztertzailea iruditzen zait eta sentitzen dut. Bai? Uste dut nik Euskaraz nahiko ondo hitz egiten dudala, eta oraindik askotan gertatzen zait, hori gurean honela esaten dek motel. Ba oso ondo, bejonde jala benetan posten hau, baina eske gure etxean patxizera beste era batera jolasten diau, gaztelaniaz. Bai? Eta arazoa da nik ire etxean pasatzen baldin badia denbora pixka, agian ulertuko diat. Baina berriz diot, Euskara jatorra ikasteko, pentsatu ze baliabide dauden gaur egun. Bai? Zuetako, eta ez bakarrik, eta zuetako askok esango duzu, ba, ni euskalduna naiz, eta nik badaukate etxeko euskera, zuetako zenbat izango zinatekete haupa etxe beste filmeko gidoilari, edo guazemankeko gidoilari. Pentsatu gai zareten horretarako, Eta azkena egokia, zer da euskara egokia? Mesedez, zuek zarete irakasleak. Ze pauta lorgarri dauzkazu euskara egokia lortzeko? Zein dira urrats neurgarriak? Bueno, ba hori da saldu digutena eta 10 minututan azaldu nahi nuena.